Naiz irratian, bigarren kafea. Gidoia ez dakin non dagoen, baina, bueno, arratsalde hone, osteguna iritsi da, eta astea badoa aurrera, ze berri dozko gor? Zentsura mozioa hitz egin dezakegu, baina uste dut ez dula ez da aipatzea merezi. Nik ez dut koronavirusa hitz egin nahi, hainbeste daturekin azkenez zora behetu ingoeta. Vale. Bueno, baina badago albiste bat aipatzea merezi dena, Aiba. Garak kolore gorria berreskuratu du. Ei. Atzo, 8 ia 2 urteko kanpainaren helburua bete zan. 10.000 arpidetza berri, espolioari aurre egiteko eta etorkizuna sendotzeko. Zorraren azkeneko milioia ordaintzeaz gain, eskaintza sendotzeari ekingo diote. Orain, zabalagoa eta indartsugoa den komunitate baten zerbitzura. Geran hau da, 2 urte iraun dituen kanpaina baten emaitza eta esfortzu kolektibo ikaragarri baten garaipena. Beste garai batzuetan izten zituzten edabideak polizia bidez eta kartzela bidez, eta orain saiatu dira gu izten ekonomikoki itotzen, eta ez dute lortu. Eta nik uste dela garaipen egun handi bat, garaipen gutxi izaten ditugu herri honetan, baina ditugunean esan behar dira eta ospatu behar dira. Eta gure poza bikoitza da, ez bakarrik lortuko egulako espolioari aurre egitea, baizik eta indartuta ateratzen garelako erronka berriei heltzeko. Asier Inigo marketing arduradunaren hitzak gaur goizean arien saioan eta zalantzarik gabe ospatzeko berria dugu. Ospatzeko gauza gehiago dauzkagu gaur, pertsona asko jaio ziren gaurko egunez. Ikusi ze, gustatu zaizue ze lotura indeten ospatu efemeride. Oso, nago, Yuri. Begira. Ok. Gaurko egunez, adibidez, jaio zen Franz Liszt, Hungariako konpositore erromantikoa. Piano jolea, orkestra zuzendaria, piano irakaslea, moldatzailea, berak konposatu zituen hungariar rapsodiak. Bereziki oroitzapen polita egartzen dizkit kantuenek. Eta gaurko egunez jaio zen Pedro Hilarion Sarrion handia, abade Frantziskotarra. Afrikako misioetan ibili zen Maroko eta Rifeko Amazigira hizkuntzaren lehen gramatika idazten orain ere oinarrezko liburutzat hartzen dau. Haren bizitzaren hainbat pasarte ditu aztergai, hain zuzen ere Joseba Sarrion handiaren Moroak gara behelaino artean liburuak. Eta 101 urte beteko lituzke gaur Doris Lessing idazleak, komunista, arraza segregazionismoaren etxaia eta feminista. 2007an Nobel literatura saria jaso zuen. Eta gaur ere ospatzen egongo da ziur, Jose Maria Martínez Bordiu Ibaso, Gotoreko baroia. Potxolo? Oh! Está, gotxira. Izitzero. Bua, honek izton festa montatuko zuen, Seguro. 6 pertsona baino gehi hori. Baina gaur bete baditu atzo gaubetik gariko dospatzen. Bueno. Eta noiz arte. Oida. Ikusteko. Ziur. Bueno, eta gaurko egunez baita jaio zen Catherine Deneuve aktorea. Bere ibilbide luzean Cesar saria irabazi du eta Cannes, Berlin eta Veneziako zinema jaialdietan ere lortu ditu sariak. Lumière saria ere jaso zuen, frantsesezko zinemaren munduko sari garrantzitsuenetakoa. Je n'ai jamais quitté l'Indochine. Nous vivions en paix et dans l'illusion. Et vous? Pourquoi vous rêviez? J'ai pas besoin de rêver. Tout ce que j'aime est ici, autour de moi. C'est comment quand on aime quelqu'un? Le jour où ça arrive, on le sait. Jean-Baptiste, il est encore temps que notre histoire ne commence pas. Sarien artean Oskarrak ere izan zituen, nola bidean entzuten ari garen Indotxina filme honekin, baina ezin izan zuen eskuratu. Bueno, Catherine Deneuvetik eta ez dakit Franz Liszt bezalako izenetatik, bueno, hauen artean ere distontzia bat zen ez esatea, beste, ez dakit, maila batean dauden izenetara egin behar dugu salto. Tira, bagarko egunez 2013an Taylor Swiftek
Red argitaratu zuela, eta egun berean 2013an Katy Perryk Prisme. Nolakoa den artisten arteko lehia, Bai. Luzaroan izan dira etxaiak, dantzari batzuekin edukitako arazoengatik. Tayloren Red biran ari ziren dantzari batzuk, Katyren Prince biran hasi ziren lanean, eta Taylor asoretu bintzan, ze bere bira utzi zuten Katyrekin joateko. Orduan lagunak izatera utzi, eta Taylorrek Bad Blood abestia eskaini zian. Bad blood, you know it used to be mad love. So take a look what you've done. Cause baby now we got bad blood. Hey, I can't take it back. Look where I'm at. We was OG like DOC, remember that. My TOC was quite OD, ID my facts. Now POV of you and me, similar Iraq. I don't hate you, but I hate to critique, overrate you. These beats of a dark cart use bass lines to replace you. Take time and erase you. Love don't hear no more, no, I don't fear no more. But I get respect ain't quite sincere no more. Oh, it's so sad to think about the good. Bueno, abestiekin ari garela, zenbatetan gertatu zadizue zuei, abesti bat kantatu, eta gero konturatzea bere letrak beste esanahi bat zuela edo etzenekitela zertaz izan. Jendea historian kokatzen ari ginen, ez da gizartara. Bueno, lasai badauka bere zentzua, Gaur, 51 urte beteko ditu Koke Maiak, los Ronaldos tamiko abeslari izanakoak. Ui, Eta azken aldian badakizu komunikabideetan, bere gatazkatxo sortu da, eta bere abesti ezagunetako bat, Voxek miti batean erabiltzi zuelako. Bai, gogoan dut, horre iskanbila pixka sortu zen, ez? Bai, badakizu ezin den abestia, ezta? Bai. Zeingo Yuri? No puedo vivir sin ti. Oixe. Voxekoek Biztalegreko mitinean abesti hau erabili zuten eta denak aritu ziren horrozen eta ziuraski emozionatuta abesten eta Kokek bere saretan jarri zuen, pixkat harritu zuela Voxek abesti hau erabiltzeak, ez? Garai batean Espainiarren 50% pentsatzen bentzun abesti hau kokainari eskinia zegoela eta horrek ja harritu zuen, ez? Voxek nola erabiltzezaken, baina berez... Bueno, nire iztita harritzen hori. Ja, egia esan nire ez dakit, Baina berez hori ez omen da abestiaren esanaia. Eta zein da? Ez? Berak, Kokek, bere garaian abesti hau eskaini zien bere laguntzen bikote homosexual bati garai hartan pairatzen ari ziren, homofobiarengatik eta. Eta ordun are gehiago harritzen du, ez? Edo kuriosoa da nola Voxek erabildezaken horrelako abesti bat, eta gero esanaia bera, ez? Bere ideologiaren guztiz kontrakoa izan daiteken. Yo quiero más, no puedo vivir sin ti, no hay manera, no puedo estar sin ti, no hay manera. Uste dut ez dela Voxekoak damutzeko izan duten arrazoi bakarrenetakoa, ze uste dut azken egunetan kongresuan izan dako parte hartzen artean hankasartze edarrakeri izan dituztela, etako biktima ziren batzuk aipatu eta benetan bataion basko espainolek akatu zituelako, eta horrelako damuak, baina tira, damutu ziren, bai, Los Ronaldosen abestia berabiltzearekin, ze, klaro, zuk imaginatu. Abaskalan Company homosexualei eskenitako amodio kantu batekin. Bai. Ez dira olako gatazkak eduki dituen bakarrak izan, Historikoki, musikari eta politikarien artean hor egon dira amodiozko historiak, baina gatazkak baita, berezik istatu batutan. Prestatu dugu horri buruzko erreportajetxo bat, hauteskundeak gertu baitaude. Eta saioa goxo-goxo azteko Igor Estankonarekin Foruk Farrokhzara, idazle iraniarari buruz arituko gara, eta poema batzuk ere entzungo ditugu. Eta astero bezala, arte eszenikoen agenda ere aurkeztuko dizuegu. Ez dira garaiona kulturarentzat, baina asko dira lanean ari direnak, guk kulturaz disfrutatzen jarrai dezagun. Bai, eta Pasaiako humorezko antzerki jardunaldiko antolatzaileak esaterako, minututxo batzuk laportu dizkiegu, aitzi bere guzkiza izan dugu gurekin, eta aste bururako plan ederrak proposatu dizkigu. Eta arte estenikotaz ari garela, gaur sekulako gonbidatua daukagu. Inigo Aranbarri, antzerkia, zinema, telebista, denetarik egin du? Bueno, Aranbarri gurean izango da, eta gu asteko moduan gara dagoeneko. Urriak 22 ditu gaur, eta osteguna da.
zuekin, Oiana Maritorena. Arratsaldeon. Goiuri ezeiza. Kaixo, kaixo. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio. Eta gurean behartzen Igor Estankonak, baina ez dakigu nondik galdu den. Beraz, saioa hasiko dugu edozin kasutan. Ongite horri guztioi, 77. du gaur, bigarren kafeak. Alde batetik begiratu du bestetik, berdina den zenbaki eder horietako. Zazpi zenbaki asko gustatzen zait. Zazpi gustatzen zaizu? Bai. Begira, niri gehiago 8. Bai, Ez dakit. Zu bikoitia zara eta zu bakoitia. Ai, pixkatu haintxe dauket kortozirkuitua. Bai, ez, Ze Oiana ezkerretan daukat eta bikoiti eta... Uf. Beno, arratsaldeko 4 eta 12 minutu ditugu, ongi etorri berriro, oraindik ere gurean etzineten oiei, eta gozatu gurekin bigarren kafearen 77. Cero, que el tiempo es humo, que el tiempo es incierto. Ahora que ya... Maite duten tartean murgildu behar dugu, eta gaur, uste bai azue, ni hasiko naiz, uste azue, ni ez Bai. Ba, nire maite duta da, COVID-arekin gertu edo kontaktuan egon, konfinatuta egotera behartuta egon, eta beren buruan ez da gitarako sentimendu, erru sentimendua duten hori. Ze ez dut uste bizitzari usteak zentzurik duenik naiz eta denok dakigun, zein larria eta zein arriskutsua den bizitzen ari garen egoera hau ez diot horri garrantziak enduko. Baina ez dut uste errudun sentitu behar dugunik maite ditugunekin egoteagatik, bizitzen jarraitzeagatik eta aldugun neurrian eta segurtasun neurriak aldugun moduan betetzen ere, bizitzari pultxo horretan eustiagatik eta gerora etxean egote egokitzen bada eta horrek noski aztoratzen baditu batzun eta besten bizitzak, uste dut badagoela neurri batean justifikatuta. Beraz, bizitzea premiazkoa delako, Paudonesek esan zuen bezala vivir es urgente, zuentzat nire maite duta humo jarabe de paloren kantunekin girotua gainera. Ahora que ya no me quiero, que no me conozco, que me abandone. Abrázame, mi amor, te lo ruego, abrázame fuerte por última vez. Ahora que ya nada espero. Eta zure maite dut Oiana? Nik uste Inigo zuk ere giroa sortu dezula, eta nik justu atzo Paudonosen dokumentala ikusi nuen. Enekin hori. Bai, eta nire maite duta, eskini nahiko nieke bizitzeko gogo hori duten pertsonei. Nik uste dokumentalean Pauk hori bereziki hain goxo eta hain polit erakusten duela, ez? Positibismo hori dagoen egoeran dagoela, eta ze mezu politiak luzatzen dizkigun guztioi. Eta nik uste ez, jarrera horiek direla bizitzan aurrera eramaten dutenak, eta gogoa ematen dizutena jarraitzeko gauzak egiten, eta bizitzari beste begirada batekin begiratzen. Gauzat kontatu behar dizuten, nahiz ausartu orainik dokumental hori ikustera. Bai, nik ere lagun batekin joateko asmoa nuen, eta berak adibidez gauza gehiago ematen zion ikusteak, baina nik uste dut oso goxo egina dagoela, merezi duela, eta Pau oso, ez dakit, oso zintzo eta oso, biluzten da guztiz, ez? Eta Jordik ere, ondo eramaten du elkarrizketa, paisaia bera ez, momentu batzuk oso unkigarria dira, bai. Nik ikusiko dute, baina egia da, pentsa naiz artistak edo jende ezaguna mitifikatu du bat ere zalea, ez dakat joera hori, eta ez dauzkatu horrelako mitoak, eta ez dut inoiz mitifikatu egia esan Paudones, baina Paudonesen azken urte hauetan, eta Paudonesek agur esan zigunean, gainera irratian ginen, eta
egit ostegun bat ezote zen, nago ziur, baina gogan dut zerbait mugitu zidala hor barruan. Eta gainera zalantzak nituela, bere azken diska ikusita zen, akaso itxura kaskar horren atzean, eta entzuten ditugun berri txarroien atzean, badago bestelako egirik, eta akaso aurrera egiteko moduan da, eta bere musika entzuten jarraituko dugu ez, eta etzen horrela izan. Eta reportajetxo bat, edo olako dedikatoriatxo bat egin genuen saio honetan, Paudon esiltzenean, baina bereziki mugitu ninduen artista horietakoa, eta ez nuke esango nire artista gustokoenetakoa denik, eta asko entzun dudan, eta ez dut mitifikatu, baina bai dago zerbait berarengan, benetan, ona dena. Ikusten baduzu gozatzen duzu. Ikusiko dugu. Bueno, haze giroari garen sortzen, ez da dira inore, hemen, emozioan nola gehiagin murgildu, emozioetan murgiltzea ondo dago, baina ez da dira inore tristetu, ez? Nik uste Paudonesek zerbait erakutsi baldin badigu, dena irriparre batekin esan zigula, eta hori oso Gara uste mezu horrekin geratu behar dugula, ez? Eta jarrera hori izan bizitzaren aurrian. Goi hori zure maite duta? Nere maite dutatia, 6 segundo baino gehiago irauten duten besarkadak. Biek dialako benetan ondo besarkatuta, eta hor emozioak loratzen dira, eta asko gustatzen zaizkit, eta murriztu behar izan ditut. Hoi zenba segundutan zabiltza, edo ez, oin ez duzu bater ematen, akaso? Emate ditute. Emate dituzu. Bueno, irratian esango dugu ez ditutela ematen, baina... Ez dituzu ematen. Niri ez diazu eman, gaur bintzat. Nik atzen nuen, besarkada bat, 6 segundu baino gehiagokoa, eta naiz damutzen. Oso ondo, ez da damutu behar. Ez da damutu behar. Izen badaukate besarkada horiek? Bai. Ez que nahi historianek sonatzen zidan, Moiuri. Esango diguz izena edo? Akina, ez? Kaim. Kaim. Kanondik datorri zen hori? Gaelikotik. Eta ez dut gehiago esango. Ez da nik ere. Cuando la copa de los sueños está vacía. Entzulearen lasaitasunerako Igor Estankona estudioan dugu dagoeneko, eta gainera ez da eskapatuko, maite dut aberariri galdetuko digu hemendik segundu batutara. Egon lasai. No me dejes solo, que ahora soy tan pequeño. Y cuando despierto de una pesadilla, nada cambia, todo sigue igual. Abrázame, abrázame, y no me digas nada, que esta tristeza no me abandona, y este miedo duele más. Abrázame, abrázame, y no me digas nada, que esta tristeza no me abandona, y este miedo duele más. Abrázame, abrázame. Eta zin nahi, Igor Estankonaren gaurko maite duta, arratsaldeon, eta ongitorri Igor. Eskerrik asko. Maite dute bi aldiz ematea negatibo PCR. Tortura de vida. No me dejes. Ez da gil maite dute gokia borik izan ote zitekeen gaurko gaiari lotuta. Cuando despierto de una pesadilla. Akaso justizia poetikoa ere bada, bibider. PCR batean negatibo ematea. Bai, duda bari, kriston lasaitu hartzen du batek. Abrázame, y no me digas nada, que esta tristeza no me abandona, y este miedo duele más. Abrázame, abrázame, y no me digas nada. Munduko poesia kailerak saieko 33. zenbakia den, ez dakit ondo oskatuko dudan, Horuk Farrokh Zara idazle iraniarrari buruz arituko gara. Miren Agur mehabek eginiko itzulpenean oinarrituta. Ez dakite ondo oskatu dudan, Igor, zu ere ez dakit iranier
edo persan aditua zaren. Ez, baina olako zerbait izan behar du. Bai, ez, foru farrokza da. Bueno, nik uste hau Faribari galdetu bat diogula. Fariba Sheikanek hau segituan argituko digu eta gustatzen zaitu, egiz ezer, ez zuzenean gaudela, horrelako WhatsApp audioak bialtzea, ezer gertatuko ez balitz bezala, eta Faribari galdetzea. Fariba, zuzenean ari gara eta foru farrokza da. Izeneko idazle iraniar bati buruz ari gara eta jakin nahi genuke nola ahoskatzen den, ondo, bidali audio bat mesedez. Eta gero, entzungo dugu. Ze balia bide dauzkan bigarren kafeak, Ez dakit entzuleak badakien, Fariba Sheikan, izenak eta bizenak akaso zantzuren bat ematen dute jatorri iraniarreko, aite iraniarreko lankidea dugula, eta bikain moldatzen dela bertako hizkuntzan, aitarekin ere harreman hori izan duelako hizkuntzaren bitartez, orduan, ea berak argitzen digun. Bigarren kafea international. Bai. Super international, gaur iraniarre poesiatik, estatuatutako hauteskundetara egin behar dugu salto. Bueno, hor badago. Iranek estatu bat. Bai. Baina ezertan hasi aurretik, bikote izeneko poema bat irakurri egingo dugu. Gaua dator, eta gauarekin iluna. Eta ilunarekin begiak, eskuak, eta arnasotxak. Eta uranen soinua tantaz jausten kanillatik. Segidan zigarro biren puntu gorriak, erlojuaren tiktaka. Eta bihotz bi. Eta bi bakardade. Faruk Farroza da hola da, entzun duzuen moduan, zigarro biren puntu gorriak, dena harina, dena sakona, baina era berean nahiko erraz iristen zaiguna, ez da. Beñat Sarasolak munduko poesia kaileretarako beti egiten du olako aintzin solas bat, eta egiten du Farroza den soslaia, entzun. 35ean jaio zen, pasadan mendean Teheranen, Reza Pahlaviren diktaduraren garaian. Eta aita autoritarioa zeukan armadako koronela zen, eta bere familian ere broma gutxi ibiliko zen, seguruenik. Gazterik hasi zen poesia idazten 13 urterekin eta gazterik eskaundu 16rekin. Bere aitaren borondatearen kontra. Eta gero dibortziatu egin zen, eta eskondu, eta handi 5 urtera, bere lehen editore eta senarraren lagun Naser Kodayarrekin maitemindu ondoren, eduki zituen bere gora berak. Ez zion inork ulertzen orduko Iranen, eta poesiari emana bizi izan zen. Bizitza samin hori azkarregi joan zitzaion ordea, 32 urterekin hil zen auto-istripu batean. Farrozadek bere poesiarekin banatzearen, erbestearen, oinazearen esperientziak dakartza. Abandonua ere bai, bakardadea ere bai, baina esperantzarako tartea ere bada, dio Beñat Sarasolak, arrazoiz dio gainera. Kailereko azkenengo 2 lerroek esaten duten bezala, leihoaren babesean nago, eguzkiari loturik. Oro bat, darrai Beñatek, erresistentzia keinuak aurkitzen aldira giro latzo horren erdian, non mintzoa goratzearen aldarria egiten den. Dibortzioaren ondoren, semearen orduan 3 urtekoa zaintzak kendu zioten, eta apenas izan zuen gerora harekin egoteko aukerarik. Bizitza osoan eraman behar izan zuen bere askatasuna familiaren aurretik jartzearen sama. Bere poemetan ere ageri da kami semea ura galtzearen lantua eta gizartearen egitura patriarkalarekiko erantzun matxinoa. Itzulinguru gabe idatzi zuen bertso lerro batean zer izan zen kalbario hura. Nire bizitza osoa da bertso lerro ilun bat. Baina badauzka bestelako poemak ere bai. Oparia, adibidez.
gauaren mugatik mintzonatzaizu. Ilun beltzaren mugatik. Nire etxera etortzen bazara Laztana, ekarri kriseilu bat. Eta leio bat. Ikus dezadan jendetza kalexka zoriontsuan. Eta horrelako zea da Farroxaden poesia. Ez dakizudan tristea, ez dakizudan alaia, ez dakizu egiten duen gorantz edo beherantz. Mendebaldeko haizeek jotzen duten lekuan eta ekialdeko haizeek jotzen duten lekuan. Munduaren erdigune apartatu hartakoak, pertsiakoak, dira maite ditugun hainbat ahots. Rudaki edo Ferdosi. 30 urteotan asko sufritu dut. Irango jendea berpiztu dut persierarekin. Hau eta gero ezin hil naiz, bizirik bainago. Hitzaren hasia zabaldu dudanez. Konfidantza itzela erakusten dute poeta pertsek Irango poetek euren hizkuntzaren baliabideekiko, euren berbakunearen lirismoak berezkoa dirudi. Omar Jayam edo Atar. Utzi ikus dadila bihotzeko ebaki ondoa. Zauri horiei esker ezagutzen baitira maitasunerantz doazenak. Eta Mirenagur Meabek tradizio horretatik eta 2000 urtetan zehar zetaren bidetik zein portuetatik zein aireportuetatik iritsitako ahotsen antologia egin du Farrokh Farrokhzad itzulita. Garai hartako lehen poemek kritikarien azaldura ekarri zuten. Poeta emakumezko bat sexuaz eta desioaz gordinki eta lehen pertsonan idazten, Arbulloa. 5 poema liburu argitaratu zituen, Gatibu, Horma, Matxinada, beste jaiotza bat. Eta izan dezagun fedea urtaro hotzaren hasieran. Eta 72an Etxea beltza da film dokumentala zuzendu zuen, Irango zinemagintzan aski goraipatua dena. Bere poesia hala ere, ez da berdea, ez da presaskoa, sakona da lehen azaldu dugun hizkuntza pertsaren aztarna bezain. Banaketa, erbestea, laidoa, eta horien denen erdian batzuetan lore koloretsu bat. Testu inguru gogorrean hasitako printzak dira hauek. Norbait etorriko da. Norbait etorriko da. Beste norbait, hobea den norbait. Inoren antzik ez duen norbait. Ez duena aitaren antzik. Ez Hansiren, ez Jahiaren, ez amaren antzik. Kontrakulturaren ikono bihurtu zen Farrokhzad mendebaldean. Ekialdean ordea, arnasa hartzea bezain beharrezkoa eta naturala izan zen bere idazkera. Mirenagur Meabek ez dakit zelan lortu duen, baina lortu du idazleari entzutea itzultzaileari baino gehiago. Agian erraza delako Farrokhzaden oihuak bezala entzutea Laztanak eta arnasotsa. Agian errebelde izateko milaka urteko teknikak darabiltzalako, teknika horien artean dagoelarik, blasfemia beharrezko bat. Lur gainean. Sekula ez dut nahi izan, izar bihurtu zeruaren ispiluan. Ez da ere arima aukeratuen gisa, aingeruen lagun isil bilakatu. Sekula ez lurretik aldendu. Zutik nago lur gainean, nire gorputzarekin. Landare batek bezala airea, eguzkia eta ura xurgatuz bizitzeko. Emankor desiraz. Emankor minez.
Zutik nago lur gainean, izarrek gur nazaten. Haizeek fereka nazaten. Nire Espainetan musu bat pausatu zen bakoitzean. Izar bat jaio zen oroitzapenen ibaira, abaildutako nire gauean. Zergatik, bada, irrikatu izarrak. Alakoxea izan da beti, nire kanta. Gozoa, barea, beti izan da alakoxea. Eta dagoeneko Faribaseikan lankideak erantzun digu. Eta kontatu digu nola ahoskatu bergenuken ondo, autorea bera, alare esan digu, nahiko ondo egin dugula. Furur farrorzado. Furur farrorzado. Idazlea eta zinemagilea, burura etorri zait Bachman Gobadi zinema zuzendari iraniarraren Rhino Seasons filma. Bertan 1970 urtean, dagoeneko Farrozada hilda zegoen, baino gartzeleratu zuten idazle eta poeta baten historia kontatzen du, eta filma borobila da, norbait iraniar literaturara egindako bidaitxo honetan, edo iraniar poesiara egindako bidaitxo honetan, gogoz geratu ba, Rhino Season, Bachman Gobadi. Edo Fazle Cardigan, uste dut hau jatorrizko hizkuntzan dela. Igor Estankona, ze plazerra. Bai. Gozatu behar dugu, Plazerra Izugarria. neurea, zuei entzuten nola errezitatzen duzuen. Aukera edarrak egin dizkiguzu. Bai, Eta guk gozatu besterik ez. Bai. Eskerrik asko, bi aste barru edo ikusiko dugu berriz ere elkar. Ederto, ekarriko dugu. Ostegunetako hitzorduan. Ekarriko dugu merezi duen beste liburu bat. Esan da. Igor Estankona, mila esker. Zeuei. Jo. Barkatu klima ustea, baino. Keep calm and bigarren kafea. Bagoa zela Ameriketako estatu batuetara, hauteskunde giroan gara gainera goiuri, eta guk hauteskundei uste dut musikatik edo heldu behar diegula. Ozta egin nondik, zuk esango duzu. Bai, musikatik. Vale, Zergatik ez? Hoi da, zergatik ez. Bueno, Amerika estatu batuetako hauteskundeak gertu dira, Bai. Koronavirusa dela eta dozenaka milioi estatuatuar ez dira hauteskundetara hurbilduko azaroaren 3an, eta eskutitz bidez eman dute boza dagoeneko. Azaroaren 3an jakingo dugu, sorpresarik izan ezean, Donald Trump edo Joe Biden, Inigo, Biden? Bai, barkatu gaizki oskatu nuen, biden esan nuen, oiana. Biden esan zen nuen. Hombre, Inigo. A ber, ondo biden, Bidenek irabazi barko du. Bai, hoi bai. Orduan jakingo dugu, ea Donald Trump edo Joe Biden izango den presidente berria. Biak gogorari dira lanean, agerraldi publikoak, mitinak, argazkiak hemendik eta handik, egun batean Utahn eta hurrengoan New Jerseyn. Kanpainak garesti ateratzen dira 328 milioi biztanle dituen herrialde batean, bereziki hainbeste dagoenean jokoan. Eta nola finantziatu hori guztia? Hauteskunde estatu batuetan ohikoa den bezala, kontzertuen bidez. Igandean, Mike Love abeslariak, entzuten ari zareten Beach Boys taldeko ahots nagusiak, kontzertu bat eskaini zuen Donald Trumpi babesa emateko Newport Beachen. Izan ere, aurrekontu hori dagokionez, Bidenek aurre hartu dio. Bai.
Biden esan dut. Bai? Maite esan dezu? Bai. Bidean aurre hartu dio. Sarrerak, $2.800 inguruan merkeenak, eta $150.000 garestianak. Mike Love, Trumpen jarraitzaile direla aitortu duten abeslarien zerrenda txikiko abeslari nagusia da. Ze paradojak, nork esango zuken Beach Boysek Trumpi babesa ematen amaituko zula, Miseriak. Bueno, esan gabe doa Wilson eta Jardin Beach Boys taldeko beste abeslariak argi eta garbi banandu zirela igandeko kontzertutik. Eta ez gaitu harritzen, izan ere 2017ko urtarrilean arazo handiak izan zituen Trumpek inaugurazio galan abestuko zuen norbait topatzeko. Elton John, David Foster, Ice-T, Celine Dion, Andrea Bocelli, Kiss, guztiei eskatu zioten parte hartzeko eta guztiek esan zuten ezetz. Osondo. Esanguratxoa da hori, ze aurreko legaldietan Obamaren inaugurazio galarekin konparatu, Obamak izen potoloak eduki zituen, Aretha Franklin, Beyoncé, Jennifer Hudson, Alicia Keys, Mana... Hau nahi zen, ez da? Nahi nun. Berkatu. Badakizuzuko jana Beyoncé goiuriren aizpa pentsa dela? Bueno, antza badute, bai, zen daiteke. Dantzan ikusi behar hortako. Ikoi esaio, gainea. Ikoi esaio. Inorrek ez kontatzeko mesedez, zenbat aldiz esateten Beyoncé reportaje honetan. Vale. My love has come along. Bueno, streamingez jarraitzen gaizuzen entzako, ikusi mesedez Beyoncéren kontzertu hontan Barack Obama eta Michelle Obama dantzan, ze flowa daukaten. Nik uste behin baino gehiagotan haitu diela hola dantzan. Baina, nola ez dizu botatuko? Eta behiratu mesedez nola Beyoncé malkoa dariola dagoen. Eta ez du kontatu behar Beyoncé zenbat aldiz ez? Beyoncé. Beyoncé. Egabe. Ingelesa ikasiko ez hemen. Txokotan aukate uno. The night I looked at you. Goiurik ez dizegin nahi musika jarrai dezan. Bueno, venga, itzengo dut. Obamak musika bere kanpainetako ezinbesteko tresna bilakatu zuen, eta Amerikako Estatu Batuetako politikan musika eta musikarien berpiztea ekarri zuen. Sarritan hitz egin zuen musikaz jendaurrean, eta aurrekaririk gabeko elkarrizketa publikoa eta lankidetza bultzatu zituen hainbat musikarirekin. Agian alderdirik nabarmenena kanpainan hip-hopa erabiltzea izan zen, eta horrekip hip-hoparen komunitatearen babesa lortu zuen. Eta reggaetoiaren erabilerarekin boto asko ere lortu zituen, Oso azkarra dia hauek. Jarriko diazu abestia. ¿Cómo se dice? ¿Cómo se llaman? Obama, Obama. ¿Cómo se dice? ¿Cómo se llama? Obama, Obama. ¿Cómo se dice? ¿Cómo se llaman? Obama, Obama. ¿Cómo se dice? Ez du ematen abestionek politikantu uztarteko abestia? Askotan hemen estudiotik kanpo pasatzen dira gure lagun musikako bat lagun baiek? Gobiatuko ditugu? Igual, bai. ¿Cómo se dice? ¿Cómo se llama? Obama, Obama. ¿Cómo se dice? ¿Cómo se llama? Obama, Obama. Eta gaur egun, sare sozialen bitartez, bere urteko playlista elkarbanatzen jarraitzen du. Aurtengoan, Leon Bridges, Common, Billie Eilish, Bad Bunny, Beyoncé... Egin zantzen Beyoncé. Hemen Beyoncé esate dugu, orduan, jendeak ez ditu lertuko. Aizu, gauzat esan gaitu. Ni oso presen nago ikasteko eta desikasteko. Baina, claro, berdina saiatzu beti. Biden esaten diazun, gero Biden eskapatzen zaizu. Beyoncé esaten diazun, gero Beyoncé esaten dezu. Nikola ezin dut, Esango dugu Beyoncé.
Hemen nola ez delako. A quien de ver entienda. Eta lehengo urteko playlistean, Rosalía, Frank Ocean, Lizzo... Agian ez Obamaren garaietan bezain beste, baina musika aspalditik egonda presente etxe zurirako hauteskundeetan. Jimmy Carterrek rock and rollari zor dio 1976ko hauteskundeak irabazi izanak. Bere Cardigan motako jertxeekin eta Fede Kristau sutsuarekin, ez dirudi Riganek gizon cool eta... Carterrek gizon cool eta moderna, baina musika bere onurarako erabiltzen jakin zuen. Bob Dylan, Stills and Nash, Allman Brothers... Oso goza politiak orain arte, baina Allman Brothers, Bob Dylan eta Still Crosby and Nash, ezako dia orain arteko linea musikal top. Adinagatik agian baita. Honek merezidu. One way out, baby. Lord, I just can't go out the door. One way out, baby. Eta musikari esker Carter ezagunago egin zen. Orduan, The Allman Brothers Band ezaguna zen, Carter ez, eta orduan beak erabilizitun ezagunago egiteko. Eta ez hori bakarrik lortuzun, hauteskundetara 18 urteko gazteak jutea. Ordura arte gaztenak 20-21 urte inguruko gazteak izate ziren, eta berak nola rock and roll gaztetxo itxura hau zeukan, lortuzun 18 urteko gazteak ere bozkatzera jutea. Ordutik, rock and roll president izazienez ezagutzen da. Eta Bill Clintonen musika zaletasuna ere ezaguna da. Saxofoi jotzalea zen, eta botoak irabazteko MTV katean, MTVk oraindik musika soilik hitz egiten zuenean, gazteen galderei erantzutea erabaki zuen. Oso ideia berritzailea izan zen garai hartan. Entzun Bill Clinton saxoa jotzen, Artista, Eta 1982an Fleetwood Macen Don't Stop bere kanpainaren abesti ofiziala egin zuen. Hillary Clintonek ere musikaz baliatu zen, hainbat abeslari eta aktoreekin bat eginez, berarentzat egin zuten bideo batean. Bertan parte hartu zuten Sia, Christine Chenoweth, Mandy Moore, Eva Longoria... Bueno, aritu ziren, baina emaitzak ez ziren oso onak izan. This is for Hillary. This is for Hillary. This is for Hillary. Like a small boat on the ocean, sending big waves into motion. Like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And all those things I didn't say, wrecking balls inside my brain. I will scream and loud tonight. Can you hear my voice this time? This is our fight song. Take back our life song. Prove we're alright.
just 10 grand. Starting right now, I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care if nobody else believes. I've still got a lot of fight left in me. Losing friends and I'm chasing sleep. Everybody's worried about me. I'm in too deep. Said I'm in too deep. Well, it's been 2 years and I miss my home, but there's a fire burning in my bones. Still believe. Yeah, I still believe. Bueno, esan dut, Hilarik ez zitula emaitza onak lortu, autoeskunde eta zari nintzen, baina una bestiakin ez da ez egite Gogorra da, Ona lortu duten, Ia, hainbeste jendek parte hartu nahi izan zuela, afinatzeak osa ditzaila pixka bat, ez? Bai, eta asko Broadwayeko aktoreak dira, eta orduan dramatismotik egin Estilo hori, dute, ez, eta bai. estilo hori eman nahi izan zioten. Baina, bueno, izu, saiakera polita da. Starting right now, I'll be strong. I'll play my fight song. And I don't really care. Baina, sarreran aipatu dugun bezala, musika eta politikaren arteko harremana ez da beti amodio historia izaten, Koke Maia eta Boxen artekoa bezala. Edo Ronald Reagan eta Bruce Springsteen, edo Tom Petty eta George Bush, edo ABBA eta John McCain, Foo Fighters eta John McCain, Bon Jovi eta John McCain. Zertzun John McCainek? Van Halen eta John McCain. Bueno, asko izan dira, idatzi dutenak John McCainen aurka zebeak erabiltzen zituen, abesti pila bat bere mitinetan, eta askotan baimenik gabe, eta askotan bere diskurtso errepublikarra besteko intentzioekin, eta talde guzti horiek. Hori Euskal Herrian ere gertatu da. Hori gertatu da Euskal Herrian. Peio reparazen abesti batekin. Bai. Bueno, zetaken abesti batekin, edo, zea... Bendetagoa izango zen? Naiz joatzen. Euskal Herri jeltzaleak erabili zuen, bere segit kanpaina batean. Bai. Eta uste dut eskatu behar izan Bideo batean erabili zuten. Bideo batean, hori da. Bai, eta eskatu behar izan zuen kentzea. Ikusten beti daudelakoak, ezta? amodio historia. Baina esan beharra dago, ohitura hau, abeslariak kanpainetan erabiltzeko ohitura honek, han behintzat arrakasta baduela. Eta ez bakarrik abeslariak, idazleak, aktoreak, famatuak, esaten dute Obamaren 2008ko hauteskundetan, Northwestern University egindako ikerketa baten arabera, Oprah Winfreyk bere babesa eskaini ziolako 1 milioi bat boto lortu zitula. Eta ez bakarrik, uste datua dela, ez bakarrik Obamak bozka gehiago lortu zitula, baizik eta bozkatzea, jende gehiago juntzala, Oprahk aukeratu zulako Obama. Oprahk bere programat itezun, hilabetero liburu bat aukeratu, eta saldu itezan, eta ezintzen liburu hori lortu, pelikula bat gomendatzezun, eta pelikula hori ezintzen inun erosi, Obamakin berdina intzun. Eta Obamari ondo atera zitzaion, baina gero ez da hain ondo atera. Hillary Clintoni esan dugun bezala, ez zitzaion ondo atera. Bere kanpainako azkeneko hilabetetan, ibili zen handik eta ona kontzertuetan, Katy Perryrekin, Beyoncérekin, eta horrek bere irudia pixkat... Ez zion on asko egin, jendeak pentsatu zuen, jendaurrean egon beharrean, ez dakit ospitaletan edo herriko plazetan jendearekin egoten eta jendearen beharrak eta entzuten, handabil kontzertuetan, handik eta ona elitearekin. Eta orduan, ez zitzaion... Ez zitzaion hain ondo atea. Aurten ez dakigu nola aterako den, Joe Bidenek jarraitzaile gehiago ditu, Donald Trumpek, baino, esan dudan bezala, Donald Trumpen zerrendan ezagunena Mike Love da, eta nik onartu behar dut Beach Boys baina Mike Love ola pertsona bezala, ez zaitela iruditzen lehen mailako famatua, ola... Ez dut uste eragin handia izango dunik. Badakizue, zein den hemen famatuna? Zein? Bigarren kafea. Oraintxe, idatzi digu, Biswajit Chanmaik, hey, I am from India. Begira? Zuzenan, etuten hori zego. Aiba. We only can speak English. Biswajit, but big hug from the Basque Country. Aizu, ze politia. Eta bueno, eta estatu batutan norbait balin badago entzuten. Estatu batutik entzuten gaitu zetarteka, komentatu abertze. Hori da, ze pentsatzen zuten esan dagoari buruz ere. Ze pentsatzen zuten, ze bozkatu behar dezuten. Gauzat egingo dugu.
Boixiko euskal komunitatearekin harremanetan, han baditugu eta entzule ditugun batzuk, gaurko tarte hau entzun dezatela, eta komentatuko dugu, beste batean bereiekin. Komentatu dugu, bai. Ze, azken finean, protesta, gaixotasun eta ondamen ekonomikoaren udaluze baten ondoren iritsi da udazkena eta horrekin hauteskundeak. Azaroaren 3an emaitza jakingo dugu, eta ez dakit egun horretan musikarako tarterik edukiko dugun. Nik hor bota dut. Segunetarako? Azaroak 3. Azaroak 3 da, aste artea. Bai. Ez dakit. Bai. Zeratik ez dugu, ez da rabatu, zeratik ez da tarteakiko. Baina, azaldukoet. Zugarrapatu zu? Ez, musikarako, ez festarako, ez algararako. Esan nahi zu, emaitzak agian kaxkarrak izango. Bueno, ez... Emaitzak kaxkarrak izango, bai, ala bai. Baina batzuk kaxkarragoak. Batzuk kaxkarragoak. Bixente kaxkarragoak. Nik onartu behar dut ez tranbeta ez biden. Bai, honen merezidu. Baina Goiuri, hasieran esan dugun bezala jarrera positiboarekin, etorri behar da. Orduan, emaitza dena dela, ez? Aurrea inbar da? Aurrea egingo dugu. Guk ere, hain zuzen ere, lehen oianak entzuteko gogoz utzi duen kantu batekin. Antonio Vegaren El sitio de mi recreo. Bai. Atzo gaina dokumentalian agertzen da eta, zagit, sartu zitzen hor berriz. Antonio Vegak ere bazuen, bestelakoa, etzen Pau Donesen baikortasune irriparri hortatik, baina borrokarako grina hortetan mantendu zuen. Bai. Donde nos llevó la imaginación, donde con los ojos cerrados se divisan infinitos campos, donde se creó la primera luz junto a la semilla de cielo azul. Volveré a ese lugar donde nací, de sol, espiga y deseo. Son sus manos en mi pelo, de nieve, huracán y abismos, el sitio de mi recreo. Viento que en su murmullo parece hablar, mueve el mundo y con gracia lo ves bailar, y con él el escenario de mi hogar. Mar bandeja de plata, mar infernal, es un temperamento natural. Poco o nada cuesta ser uno más. De sol, espiga y deseo, son sus manos en mi pelo, de nieve, huracán y abismos, el sitio de mi recreo. Silencio, brisa y cordura dan aliento a mi locura. Hay nieve, hay fuego, hay deseo, allí donde me recreo. Naiz irratian, ez zaizue gertatzen igual norabaitea deitzen dezue, eta kaixo, bai, nor da, eta naiz irratia naiz irratia naiz, hor dago aukera basartzeko bukle batean, naiz irratia naiz, amaiera gabeko bukle batean. Begira, hau ez dugu mikrofonatik kanpo hitz egin, baina egia da, problema de xente ematen dituela, ze, claro, hau pa kaixo, asirra rasti naiz.
eta hor tarte bat egiten dut naita, naiz irratiko kazetaria. Zer bestela, klaro, zuk dena entonazio berdinean esaten baduzu, hau kaixo egunon, Asier Errasti naiz irratiko kazetaria. Esaten du, ez pixkat iztotela edo. Hau euskaldun berria da. Kaixo, Asier Errasti naiz irratikoa. Asier Errasti naiz irratikoa. Nik zautzen du tipo bat, deitzen dena I am. Oh, no. Eta hau egia da, ingelesezko klaseetan, what's your name? Eta I am, esate zen. Eta irakasleak, esate zion, Oh my god! a ber, ez dezu ulertu. A ber, igual ez dezu ulertu zu. Nire izena I am da. Bai. Asteburuko aria. Larunbat eta igandetan goizeko 8:00 12:00. Naiz irratia. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeko 5 minutu gutxiago, bigarren kafeak 77 du gaur, ez dakit zenbat iraungo dugun mundu hontan nola kalean bizirik, jende elkarrekin ikusten. Bueno, 3 gaude. Bai, da laizter lau izango gara. Hori da. Baina 6 baino gutxigo. Hoxe. Inigo Aranbarri dator segituan, baina gauzak diren bezala saioa konfinamentutik jaio zen. Egia da. Eta orduan etxetik moldatzen ginen. Egia Eta da. berriro konfinatu beharko bagina, ez genuk horrelako horinik, baina Baina moldatuko ginen. Bai. Hori ere egingo genuke. Orduan oiana, ez genuena lortzen zera zen. Arte eszenikoen inguruko agenda bat osatzea. Egia da. Ez zegoen, zer? Bai, hasieran hori Gure plana hori izan baietz. Azingo de borain. Eta hortxe bilatzen aitu ginen, baina bueno, ingen zeo zen. Eta neurriak neurri eta asteburu hontarako izango diren bertan bera geratuko diren emanaldi pila alde batera utzi gabe eta ahaztu gabe eta emanaldi horietan aritu behartzen duten aktore, musikari, arte estenikoen dantzari, guztiei, teknikariei, promotore, managementeko jendeari. Hemendik besarkada bat, ze badakigu kriston kolpe izaten dela. 6 segunduko besarkada horietako bat. Hoi da. Bai, 6 segundu edo 15. Bai, badakigu zer den eta asko gaur goizetik dagoeneko ofiziala den neurri horrekin, Eusko Jaurlaritzak publikatutako neurrien artean, bada, barrenean 200 pertsonatik gorako kultur ekitaliak ezingo direla egin, kanpoan 600-nekoak, badira emanaldi asko, 200 gora salduta zituztenak, aforoaren 40%an saltzeko bazeudelako, eta bertan bera geratu behar izango dutenak. Baina, batzuk jarraitzen dute, eta gaur, Pau Donesen baikortasunari heldutakuk ere, horri heldu behar diogu, beraz, hasi ingo gara, oiana badukolako eta urriaren 22, 23, 24an, gaurtik hasita eta asteburura bitarten, alako plan borobila. Bai, gaur estrenatuko da Arriagan, Bertolt Brechten Amak Uraia. Maria Goirizelaiak zuzendu du eta euskara eta gaztelerazko bertsioa egin dituzte, baina gaur euskarazkoa izango da estreinaldi honetan. Eta lan honek garaiz zehatzi gabeko gerra lekura eramango gaitu, eta zehaztu beharrik ez dagoena, data hori edo nora eramaten gaituen, baina zoritxarrez, gerra hauek eta oraindik gertatzen dira, ez? Eta nik esaldi bat, beraien sinopsian, antzezlanaren sinopsian dagoen esaldia, etorri zait edo geratu zait buruan, eta da, gudak beti negozioa esan nahi du. Horren atzetik, zer egon daiteken, ez? Nik uste dut lan interesgarria izango dela, potentea, aktore askoko lana da, eta euskara eta gaztelerazko bertsioan, protagonistaren papera aktore ezberdinek egiten dute, baina nik uste dut zer esan emango duen lana izango dela, eta espero dezagun beste hirietara eta herrietara ere mugitzeko aukera izatea. Tira, balas espero dugu, urriaren 23an bihar ostirala, Tolosako Leidor Antzokian 8:00 gurekin aurtengo denboraldi hontan, bigarren kafean aritu zen, tarte hontan protagonista izan zen, lagun baten emanaldia. Hoi da, Kukaien gauekoak lana, Jon Maiarekin, eta hemen gainean ikuste dut izan zela lehen osteguna, bigarren denboraldiko lehen ostegunan izan genuen. Bai, zurrelatik ari ginen, Donostiako zinemaldiaren aitzakipean. Bai, eta bertan, berarekin aritu ginen hitz egiten, eta oso lan pertsonala da, eta oso politian ikuste dut jendeak gustora hartuko duena, eta dantzaz gozatzeko aukera paregabea. Eta larun batian, hemen ere gurekin izan genituen Maria Laspiurrekin batera azaldu ziguten ondarearen Europako jardunaldien inguruan aritu ginen egun batean, eta larun batean, 5:00 6:00 Igartu Beiti Baserri Museoan, Ezkio itsason, egongo da ekitaldi bat, dantzaren ingurukoa, gazteei zuzendua pixka bat, eta tradizioa eta dantzaren bitartez interpretatuko dute baserriko dolarean, dantza mundu hori nolakoa izan daitekeen, eta
oso esperientzia politia izan daite, gaina parte hartzea ere eskatuko duena. Eta iganderako beste 2 plan proposamen, 6etan Gasteizen Pinokio, egongo da, nik uste dut ekitaldi politia igual familian ere ikusteko modukoa, Gasteizen, eta horrez gain 7etan Iruritan, Nafarroan, Erik eta Win, bertso antzerkia. Eta bertan, izenak esaten du, ez, bertsoa eta antzerkian astuko dira, eta Unai Moñoa eta Ander Lizarralde bertsolariak egongo dira, Aitor Atxega eta Imanol Kamio musikariekin batera. Eta bertso eta antzerkiaz gaiz, poesia, musika denetarik uztartzen duen ekitaldi edo ikuskizuna izango da. Eta asteburu hontan gertatu, baina dagoeneko aurreko asteburutik gertatzen hasia den, beste plan borobila ere badugu zuentzat. Eta urriaren 15etik 26ra ospatzen hasita eta ospatzen jarraitzen duen Pasaiako umorezko antzerki jardunaldiak ditugu. 39 urte beteko ditu edo betetzen ari da jaialdia eta guk segituan gurekin Aitziber Eguzkiza izango dugu. Kultura eta hezkuntza teknikaria Pasaiako udalean. Hortxe 39 urte beteta ikastaroak arte eszenikoen profesionalentzat, emanaldiak esango genuke adin ezberdinetako eta publiko ororentzat, eta benetan aukera paregabea antzerkiaz gozatzeko, eta antzerkia irriparre batez gozatzeko. Aitziber Eguzkiza, ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, smoz. Bueno, 39 edizio ipatu ditugu, edizio askotxo dira, umorearen inguruan kokatutako, jardunaldi batzuentzat, antzerki jardunaldi batzuentzat badira urteak. Bai, ibilbide oparoa genduten jardunaldiak dira, eta hori ospatzeko, urten lortu dugu, 39. edizionekin aurrera egitea. Kostata izan bada ere, horretan gaude eta oso pozik gaude horregatik. Tira betiko garai onenak, baina tira, ari zarete, kulturgintzan diarduzuenok, borroka honi edo erronka honi heltzen eta ez da gutxi beraz hemendik ere eskertzen ditugu horrelako saiakerak eta horrelako lanak. Ze aurkituko du Aitziber bertaratzen denak edo bertaratzen ari denak? Aipatu dugu emanaldi ez gain ikastaroak ere izan dituzuela tartean. Bai, aurreko astean hasi ginen, Artekale elkartearekin batera antolatu ditugu zenbait ekintza, kale ikuskizunak eta 2 prestakuntza, arte eszenikoetako profesionalentzako, oso arrakastatsuak izan dira eta oso valorazioa egin dugu Artekalekoekin batera hasitako elkarlan honi buruz. Eta datorren asteburu hontan, alegia, bihartik aurrera, emango diogu amaiera, jardunaldiei emango diogu amaiera, areto barruan antolatutako ikuskizun ederrekin kasu honetan. Bihar urriak 23, ostirala, Atekiz teatroa 7 gaiztoenak. San Pedroko udalaretoan izango da, eta aipatu beharra dago, Atekiz teatroaren 7 antzerki obra honek eskuratu duela, hortengo Donostiako antzerki saria. Antzerki lenguaia bikaina dela ere nabarmendu du epaimaiak, izan ere, lanak ikuslearen gana iristea lortzen duelako. Taula gainean, oso baliabide gutxi izan arren, lortzen dutelako eremu eszeniko hori biluzik agertu eta tramankulo bakar bat erabilita, erabateko transmisioa. Horretan noski, 3 aktoren lana ere goraipatzekoa eta hor aukera paregabea, bertan izango duzuen, aipatu bezala San Pedro udalaretoan izango den ostiraleko proposamen hau. Bai, gainera, nik uste dut ederra izango dela bereziki San Pedroko aretoan, San Pedroko aretoa oso gertuko aretoa da, eta, horra hau, antzeslan hau aukera izan dugu ikusteko antzoki handietan, eta San Pedroko ematen digu gertutasun horrek, beste era batean bizitzeko aukera emango digu komeria, satira eta sarkasmoak baliatzen dituen antzeslan hau. Nondik dator gizakiaren gaiztakeria berezkoa da, ekiri ezina alda, gure kulturako 7 bekatu nagusiak eta orokorrean bekatuaren ideia hartu eta Viktor Frankensteinek egin zuen moduan, gizaki berri bati bizia emango diogu, groteskoa, basatia, gupida gabekoa. Horrelaxe dio, sinopsiak, oraindik sarrerak salgai badituzue, gainera, eta animatu beharko dugu jendea, ezta? Biharko ostiraleko plan hortara.
Bai, sarrerak erosteko aurresalmenta bidez eskuratu daitezke, Pasaiako udaleko web orrialdean adibidez eskuratu daitezke, baina baita ere erabaki dugu zailtasunak ikusi dugu zenbait jendek dituela zailtasunak teknologia berriekin, eta beraz 6-etatik aurrera egongo da takia irekita, sarrerak azken orduan eskuratu nahi dituen horrentzako. Aforo aldetik esan, segurtasun neurriak mantentzeko alegin handia egin dugula eta ziurtatuko ditugula, ziurtatzen dugu, bide batez kultura segurua dela eta zentzu horretan jendea lasai joan dadila. Eta hori aipatutakoa, nik uste dute aukera polita dela, lan honek daukan ibilbidea bukatzear dagoelako, esango nuke, hori taldekideek esan beharko lukete, baina nik uste dute benetan aretoak berezik gozatzeko aukera ematen duela, eta Miriam Martxan Festibaliz dira eta Aiora Seianoko egiten duten lana, oso artistikoki hitz egin da, edo teknikoki oso interesgarria da. Euskarazko antzerkia, azpimarratu behar dugu, eta kasu honetan, ostiraleko Atekiz teatroaren 7 bat gaiztuetan gaiztuenak, Aitziber, helduentzat zuzendurikoa edo publiko ororentzakoa da? Bai, berez helduentzako antzeslana da. Larun batean izango dugu aukera familientzako edo horrentzako ikuskizun bate gozatzeko, baina bai hau ostiralekoa baite igandekoa ere helduei zuzendutako ikuskizuna da. Nik esango nuke 12 urtetik gorako aurrek ere gozatuko dutela, baina bai, printzipioz helduei zuzendutako antzerkia da. Berez, aurrak eta familia osoarentzako plana larun batean izango duzue, karkeline kartoi biraka emanaldiarekin, hau Donibanen izango da Juanba Berasategi aretoan. Hori da. Aurtengo jardunaldietan esan behar dugu bereziki, hori bultzatu nahi izan dugula, familiek era osasuntsu batean nolabait kulturaz gozatzeko aukera berpiztu nahi genuen, ez? Eta eskaera geneukalako herrian, eta aurreko asteburuan Tomasen abenturekin hasi genituen jardunaldiak, eta Bartzelonako Kalma izeneko ikuskizun ederra ekarri genuen, eta oso arrakasta handiarekin bukatu genuen. Eta bai, larun batean bereziki, nik gomendatuko nuke, Markelineren lan aintzindari bat, kartoi biraka izenekoa, Markeline konpainiaren lana aski ezaguna daukagu, esango nu genuke Euskal Herrian oso ibilbide oparoa duen konpainia dela, eta oso lan ikusgarriak egiten dutela, eta bereziki kartoi birakarekin nazioarte mailan arrakasta handia izan duten antzeslana dela, eta hori, asko estetikoki oso landuta dagoen lana da, humorez jositakoa, eta asko eskertuko dute familiek parreal gara batzuk bizitzen ari jaren egoera beldurgarri honetan. Bigarren kafea jarraitzen dutenen artean, batzuk streaming bitartez jarraitzen dute, eta horiek ikusten ari dira, hain zuzen ere, obra honen, lan honen irudiek edo trailerra, kartoi biraka, Feten sarietan ikuskizun hoberen askuratu zuen, Max sarietan aurrentzako ikuskizunik onenaren saria ere, bere sinopsiak alaxe dio, biltegitik irten gabe, globoz, itxasontziz edo kameluz, historio honetako protagonistek munduari bira emango diote 80 kaxatan. Kartoi biraka antzeslanak gogoratzen digu pertsonak makinatik zein ezaugarrik bereizten duen. Jolasteko eta sortzeko gaitasunak. Julio Verneren munduari bira 80 egunetan abenturazko eleberrian oinarrituta, Markeline antzerkitaldeak irudimenezko bidaia proposatzen digu, munduan zehar. Gure protagonistak biltegi batean lan egiten duten 3 pertsonaia dira. Orain arte errutinan bizi izan dira, baina jolasari esker irudimenezko bidaia zoragarri bat hasteko prest daude. Eta irudiak ikusita eta entzunda, antzeman dezakegu gaztetxoenek eta euren guraso edo beraiekin doazen helduek ere gozatzeko modukoa badela, eta larumateko saio hontarako oraindik ere sarrerak ere badituzu da Itziber. Hori da. Bai, aipatu behar dut, sarrerak 3 eurotan jarri ditugula, familiak animatzeko edo, aurrekin joateko 5 urtetik gorako entzat gomendagarria da, baina zuk esan den bezala,
helduek ere disfrutatuko dugun ikuskizuna izango da. Aipatu bai, fetemen saria eskuratzea ez dela gauza makala, eta feten da Europako aurreizentako artezenikoen feria bat, Europa mailan garrantzi handia duena, eta sari horrek bermatzen duela nolabait kalitate handiko lana izatea. Eta bertako konpainia izan da, alegin hori egiten ari gara ere jardunaldi hauetan, artezenikoen industria edo mundu hori babesteko, ez? Beno, entzuten ari direnen artean, Pasaiako udalaren webgunean sartuta, pasaia.eus, hortxe segituan agertzen zaizue beharrezko informazioa, hortxe loturak, eta bestela 39. humorezko antzerki jardunaldiak jarrita ere, aurkituko duzue, Pasaiako udalera deituta ere, edota, esan da bezala, bertaratuta, aukera izango duzue, eta ez zaitezte lokartu, ze aipatu behar dugun azken emanaldia igandekoak dagoeneko agortu ditu, sarrerak Mila Espiga eta Belen Cruzen anarkia relazional, 2008ko Donostiako Poltsiko antzerki saria jaso duen ikuskizunak, Antxon izango da kulturetxean, eta ontarako bai sarrerak agortuta daudela. Hori da, bai. Antxoko kulturetxeko aforoa txikia gelditu zaigu, zoritzarrez, eta Mila Espigak eta Belen Cruzek daukaten ibilbidea ezagututa, genekien arrakasta bermatuta izango zela, baina genuen uste horren azkar bukatuko zirenik sarrerak egia esateko. Uste pare bat sarrera gelditzen direla takian eskuragarri jarriko ditugunak, takia 5 herritan irekiko da, emanaldia ordu bete hasi baino lehen, baina bide batez zuk aipatutakoa errepikatu dezaket ilusioz, gainera agortuta daudela. Entzungo dugu obraren, zatitxo bat. Soy boyera, nacida en pura cepa, en el horno de mi abuela me crié. Se te nota, Mari. Eta anarkia relazional obra hontan, polbo eta hutsa ez da gauza bera, armairuak, boioak, larrua jo edo txortan egin, eta sexua, edo sexu eza, izan ere, orain hitzegiterik badagoela hitzegin dezagun. Beste garai bateko bi emakume, opilgintza tradizionalean jantziak, puro boio festivalera doaz. Okertu egin dira, edo naita egin dute, eta LGTB hiztegi berezi horretan galdo egingo dira, izan ere, dena ulertu nahi dute, baina iraultza honek nahiko nagusi harrapatu ditu. Bueno, bi sarrera behintzat badauzkagu azken emanaldi ontarako, eta ez da gutxi, norbait tentuz eta azkar ibiltzen balin bada, akaso lortuko dituelako. Edo zein kasutan, aste guztiko lana goraipatu eta azpimarratu behar duguna urriaren 15-etik 26-ra, Pasaiako humorezko antzerki jardunaldiak 39 urte betetzen ari den ekimena, eta Aitziber Eguzkiza, antolakuntzako kideari, eskerrak ematea besterik ez egu geratzen, eta joan dadila den ondo, eta agortu daitezela sarrera guztiak bizi ditugun garaia betan, horrek norbait kanpoan utziko baitu, baina poza ere ederra ematen digu eta Aitziber. Oso ondo, mila esker, zuen arretagatik eta animatu zaitezte asteburuan antzerkiaz gozatzera, benetan osasuna indartzeko bide zoragarria delako. Eskerrik asko Aitziber, izan ondo. Berdin, aio. Keep calm and bigarren kafea. Inigo Aranbarri, Iruñean bizi den aktore azkoitiarra. Oso momentu goxoa bizitzen ari da orain, bai lan aldetik, baita errekonozimendu aldetik ere. Eta gaztea izan arren, bere ibilbidea luzea da, antzerki, zinema eta telebistan. Antzerki ikasketak, Donostiako Zurriola Antzerki Eskolan egin zituen urte batzuz, Saturday Clown Fever eta Mirat mutiko bosniarra bezalako lanak antzeztuz, eta Donostiako arte eszenikoen tailerrean burutu zituen bere ikasketak.
Telebistan, Goenkalen hasi zuen bere ibilbide profesionala 2006 urtean. Eta ondoren, ETB-ko beste hainbat telesaietan ere ikusi ahal izan dugu. Pilotari, Eskamak kentzen, Allí abajo, Iesaldia, eta orain gutxi estreinatu berri den Patrian. Zineman ere aritu da, Vitoria 3 de marzo eta Koldo Almando zen Oreña filmeetan. Azkenaldian, biran dabiela aipatu izan dugun fadoak entzuten zituen gizona antzezlaneko aktoreetako bat da, eta antzerki munduan buru belarri dabil. Azken urteetako lan esanguratsu askotan parte hartu duelarik. Garbi Losadak zuzenduriko Einstein, 2012 eta 2015ean Donostiako saria jasotako Deja Vu Panpin laborategiarekin Gure bide galduak eta arrastoak lanetan. Ika teatroaren Txarriboda, Alex Gerediagaren Macbeth, eta aipaturiko Kepa Errastik zuzendutako fadoak entzuten zituen gizona. Joan den astean gainera, Iesaldia telesailan egindako lanagatik, besarkada saria jaso zuen. Euskal aktoreen batasuneko kideek banatzen duten saria. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Iñigo Aranbarri. Eta Arratsaldeon ere bai. Arratsaldeon, bai. Bueno, Iñigo, horrelakoetan kafe utxe izena duen tarte honetan eta hilik babesten duen tarte honetan galdetzen dizuegu aktore eta antzari arte eszenikoen protagonista zareten, teknikariak eta bestelako ere izan ditugu eta tarte honetan ea kafezaleak zareten da. Erantzun aurretik, lasai. Ez pasara kafezalea, ez da hemen ez gertatzen. Kafea bai ala ez? Bai, kafea bai, egia esan kapritxo ezela gehiago. Ez tola egunerokotasunean, bueno, ez dakit, tolerantzi kontua izango, eta netripak ez du oso ondo toleratzen. Beraz, aukeran infusioa nahiago, baina kapritxoa bati balitz, kafez negozioa gustora hartzen dut. Zerrenda zakagu. Bai, baina nik uste egin behar degula errepasua eta zerrenda osatu. Bai. Abertzen batek bai. Urrengorako, bai. Uste dut arte eszenikoen tartean kafe zale ez direnek irabazten dutela oraindik. Bai, nik ere ala uste dut. Galdera gintonikin inguruan egingo da genu, ez da gizegatuko litzateke, baina. Bueno, agian horrela plantatu barko da mendik aurrea. Baina ez dut uste kafezaleak ez denik, Ja, Kafezaleak bai, baina... Bai, bai. Aranbarri gaztea da, baina. Bueno, Iñigo, eskerrik asko hemen gurekin izateagatik, placer bat. Eta nik uste azkenaldian asko aipatu dugu hemenez, biran zabiltzaten fadoak entzuten zituen gizona lana, Kepa Errasti ere hemen izan dugu, behin baino gehiagotan gainera hitz egin dugu berarekin. Kontatu iguzu pixka bat, nola izan den lan prozesua eta nola zabiltzaten? Bueno, alde batetik, eskerrik asko, nire gonbidatzeari gona, oso gustora hemen egoteaz, da gaina hoiana esautzaikoela astapenetatik. Bai. Esaten hasi izan bezala, ni antzerkian hasi nintzen Zurruela eskolan, eta Zurruelako ikastolan hori hasierako osatu durde Clown Fever, Bai. eta mirate hortan, elkarrekin. Miraden gainean niz zure joa nintzen, ez? Hori da. Bai, azerritzapena, baina zenbat urte pasa dien. Bueno, ondo gaude. Bai, hori da. Eta, hori, egia esan, fadoak entzuten zituen gizona antzezlanari helduz, bai izan da nire ustez pandemiarekin batera, ez dakit, olatu hau surfeatzen lagundu didan taula, esango nukenik. Izane, pandemian sartu ginenean, denoi bezala, ikararezko inseguriade, beldur eta historia guztiak etorrezta izkigu, baita hori gure lanbidearekiko, normalean, bazter lehenengo takoa uzten dena kultura baita, ez? Eta orduan, kezka horren aurrean, bagenun tabla hori behintzat, pixkat urgaina mantentze gintuna, jakinez antzerki obra hori egiteko genula, aurretik, eta jada, zirkuitu kontzertatu horri esker, 20 piko emanaldi lotua genitula. Orduan hori zantzan, hasieratik emate ziguna, arnasa pixkat, gero hasi ginen prozesuakin irail aldera, ensaio batzuk egin genituen hemen bertan, topiken, beraiek eskaini zigutelako espazioa lanerako, eta horren ondoren, egon gera beste ensaio prozesu batzukin, eta bukatu dugu, 18an hemen bertan Leidorren estrenaldia ginez. Eta, askotan, bi aldetatik, alde batetik bai etortzeizu, zalantza edo jakimina publikoak nola jasokote dun, alde batetik eskaintzera zazen hori, eta lehenengo ispilu lana publikoak egite izu estrenaldia bertan,
Eta era horta oso, ez dakite, pozgarria izan zen, ikustea jendeari gustatu zaiola, eta bestalde, egoera berri eta zelebre hauetan, publikoak nola reakzionatuko zuen, kopuru aldetik, jendea etorriko tezan, etzan etorriko, beldurrak gaina hartuko tezion kultur goxe horri, eta ikusiego ez alderantz izan dela, Leidor bera foro mugatu horrekin ia bete gintzan, zan asko gelditu ez, hori Asensio berak esango dugu. Antxe ikusi nuen nik fadan ez ziten gizona, eta bai, gertu zinaten. Oraintxe jaurlaritzen neurri berriekin, estu geratuko zen, ostela areundik gertu edo irurun da folu zen. Orduan poza mantzigu meintzat ikusteak, jendeak erantzun hori ematen zula, eta hori kultur goxeak gain hartzen ziola, kezka edo beldur hori. Eta lan konkretu honen inguruan, zer aipa dezakezu? Zure pertsonaia, bitxikeriaren bat? Bai, ez dakit, bitxikeria bezala, geuk prozesuan zehar ere, askotan esaten da ez, baina nik egia esan, aurrekoetan ere, zenbaitetan ondo pasabaldin badet, kasu honetan, kezkazan, benetan, ganberra da asko zeuden ez, ensaioetan parreari heltzea asko kostatzea egunez imanaldian lortuko te genuen, eta hori izan pixkatu da, momentu hori batzuk bade, esatezula, hau jasan imar da, eta hori, orduan pentsatze genuen, guk, hori, parreari aguantatu ezin hori genuen, jendeak ere ondo pasatzakela. Baina bai, polita izan da gira esan prozesua, personajeak, hori, dira personaje bi pertsonaia oso normal, esango genuka lurmailako bi lagun, gu izan gaitezkenak, eta gero hirugarren personaia bat dago estralurtarra dena, ez? Bai, supra gizatierra dena. Ente bat bezala, eta personaia hori da pixkat mugitzen duna denbora guztian estena. Nita kepak interpretatzen ditugun bi personaia horiegati balitz, jende aspertuko zan 5 minuturako. Kontua da, hirugarren horrek ematen diola saltxa, tiratzen dula beraien aulezi, vulnerabilidade guztietatik, zirikatzen ditula alde guztietatik, personaia grotesko xamarra proposatzen ditula, eta orduan, masku izeneko personaia hori da benetan saltxa eta hori gatza eta piperra jartzen duna obran. Orduan, kontraste hori ere polita da, bi personaje hauek empatizatzeko erresago dira, berain lekuan errez jartzezea, baina, klaro, gero besteak egite ditun, astakeri danakin, esatezu, benetan, zer da hau, eta, nik uste jendeak eskertzen dula, momentuz behintzat oso, erantzuna, harrera oso nola jasotzen nahi gara. Jendeak parre egiten du obrantzea, baina batzuk unkitu ere, da nik gogoan dut, saioa amaituta, inugorengan hor bildu da, zorionak, usau zaiak eta bukaeran unkitu inok da, inugar amara izan zean, baita nire. Alaxi da. Barreari heltzeko lana bai, baina malko heltzeko lanare batzutan, holtza gainean izango duzu. Bai, eta batzutan hori baimena matea, zeure buruari. Askotan, negarran kontu horrekin, neukere bat, nire bizitzan anekdota edo, igual askori pasatzaigu, baina ni txikitan negar lasai egiten nuna, negar egiteari utzi nion. Gizondu, ala. Gizona zer dan, ez? Gizona izate hori nola erakutsi guten, inork ez neri esan negarrik etzak egin, nahiz eta esaera horrek existitzen dut, neuri zuzenki inok ez. Baina ikasi dut negarrik ez egiten, eta bain da, momentua berriz ere, berrikasten egin izela, edo pixka barruak askatzen, ez? Eta orduan, baimentzen du igual momenturen batean edo, hori emozio horri, askatzen ustea, eta momentu horiek ere, emozionala dien momentutik, igual batzutan baimentzen dute geuk ere, emozio hori lasai asko ateratzea. Antzerkiak badulako botere hori, ez da? Unkitzeko boterea. Bota berditzeu, hola, galdera potolo bat. Zer da antzerkia zuretzat? Zer ematen dizu antzerkiak? Antzerkia zer da, eta zer ematen didan. Antzerkian etza da espresabide oso goxo bat. Oain, igual tokatu zeiala, ikusentzunezkoetan ere mutura zertza azken pare bat urtetan berriro ere ikusentzunezkoena printzipioz hotzago da, barnerakoiago da prozesua, eta egoera bera, atmosfera bertakoa, nahiz eta, saiatzen da hori benetan goxatzen edo, ez da hain benetakoa. Eta bestean berriz, zauden lekuan, atmosfera jendeak ere osatzen du, ez da benetan, errodaia batean izan daitekena, kamera eta ekipo horrek egiten duelako borobil txikiat eta hor gertatzen da dena, eta mozten danean hausten da atmosfera hori eta magia hori guztiara bat.
mozten da bakoitzan, bestean berriz da, ordu terdi edo dena dela irauten duen obrak irauten duen tarte guzti horretan atmosfera hori mantentzen da, publikoare barne biltzen duna, eta iruditzet espresabide bat oso goxoa edo bortitza edo dena helakoa, baina benetan biltzen duna, elkartruke hortan edo komunikazio ariketa hortan, implikatuta dauden bi parteak, bai entzule, bai hartzaile, gero feedback hori, beraien erreakzio horrek ere gu alimentatzen gaitura bat. Beraz hori, historia kontatzeko esparru oso goxo bat. Eta zu historia bila joaten zarenean, zer da antzerki bati eskatzen diozuna? Egia esan, dena eskatzen hasita, algara batzuk atera izazkidala eta unkitu nazala, dudari gabe. Gero dena lortzea ez da erresa, ni parre oso zailekoa naiz ikuste bezala. Ikusle bezala kostatze zait. Bai, ez dakit, igual humore beltza asko gustatzen zait adibidez, absurdoak erabat berekin arama, baina gero beste humore mota asko edo saiakera asko genaute harrapatzen. Baina, azkenean hori da, ikusle bezala denetik dago eta guk ere estenatoki gainean horren jakitun izan behar dugu. Igual niri karagarrizko parreura emango diana gauza absurdo eta ganberra da batek, jende bat epel utziko gula eta olako aurpegiak. Bai, hori iritziak eta ez, azkenian. Bueno, nik uste dut lan egiteko moduan ere oso lan ezberdinak egin dituzu. Esango nuke, txarua dan uste dut improvisaketak erabilitzen dituztela, deja vuk ere badu bere lan egiteko modua, kasu honetan kepak idatzitako gidoi batetik abiatu zarete. Nola izaten da lan mota ezberdin hauetan aritzea edo? Uste dut gainera galdera bat ere honen antzekua izan daitekera, baina gero jarriko dizugu. Ea ezagutzen duzun norden bidaltzen diguna. Bai, prozesua nolakoa den. Bai, bakoitzan desberdina, noski ez badago testurik eta baldin badaude egoerak, personaiak kontatu nahen historia orokor bat, adiez, deiagun pixkatola lan egin izan dugu. Kasu hortan, jartzen zera testura begira baino gehiago, gertaera horietara, personai horiek sortzera, pixkat gorpuztera, eta gero personai horiek beraiek ematizkizuta askotan situazio batzuk, situazio horiek ere improvisaketatan proposatu behar dira askotan, eta guztia juten da pixkanaka beti gora sortzen. Testu bat badago hasieratik ja estruktura bat da. Orduan, estruktura horren gainean jutentzea, personaiak sortzen, era berean, testuan ja imaginatu daitzazke zure nolakoak izan daitezken, gero hartzen dute beraien gorputza, eta gero beste ekiko ere sortzen juten die, beste personekin interakzio hortan nolako erantzun, nolako jaso, nolako hartu eman horrek, beraiek ere sortzen ditu personaiak. Eta egoera beraiek imaginatu baditzake zure testu gainean, gero espazioa hartzeakoan berriz sortu behar dituzu denak hasieratik. Orduan, bai, da moldatzea egoerari, egoerak eskatzen duen hortara. Batzutan gehiago hasi behar dezu zerotik eta egoerak montatuz eta improvisaketa bien gainean lan eginez, eta beste batzutan, testu batek ja mugatzen dunez eta limitatzen dunez sorkuntza hori edo obra hori, horren gaineko jolasak apainduko du edo emango dio gorputza. Jarriko diogu galdera? Antzekoa izan daiteke, baina ea gogoratzen duen orden. Esango diogu, alare, inu hori, gero erantzungo dugu beste bat, joan den asteko gonbidatuarena, baina datorren asterako ere eskatuko dizugu, datorren astean gonbidatu izango dugunari, eta hori zehaztuko dizugu astean zehar, galdera bat bialtzea guri audioz. Zuretzat ere egin dute, baino hau ez da hori, hau da, ezagutu beharko zenuken norbaitek bidali diguna. Kaixo, nio, azken urteetan talde ezberdinekin egin dezu lana. Adibidez de Jabu, edo Ikarekin Txarriboda, eta pentsatu nahi dut estilo ezberdina jorratu dituzula, edo ez. Aztertu ditzakezu estiloiek, eskerrik asko? Bueno, asmatuko aldu inigo eran barrik nortzen galeria. Joixerra fatxada. Bai, espaldiko, denbora. Espaldiko, bai, imaginatu.
galdera ona, ez dakit, estilo aldetik, nik ez dakit estiloa, eta gainea oso txarra naiz hortan. Nire gadetu musikalke uzer da, rock pop edo folk... Musikariok ere nahiko festa izaten du, ez pentsa, Orduan, ni etiketetan oso txarra naiz, eta kasu honetan, nik bakit deiagu teatro oso fisikoti datorrela, eta gero sorkuntza kolektiboari ematen diola, garrantzia handia. Eta azkenean, imaginario kolektibo hortan, antzerki, ez dakit, imaginario poetiko batetik abiatzen da, eta sorkuntzak die zerotik talde lanean erabat oinarrituak, bai proposamenak egiteak ordua eta baita zuzentzak orduan ere. Bi pertsona badu estenatuko gainean, beste dira dabe kanpoan proposamenak egite eta perspektiba hori eskaintzen. Eta gero alderantziz, orduan badago olako sormen kolektibo erabateko bat. Txarribodan kasuan adibidez, Ikarekin garbitzegon figura agortzan Intxaurra Gazela zuzendaria, eta berak guri improvisaketan bidez berak behartzuen material hori atera ondoren, gero berak testu bat lantzen zuen, eta gero guri hori eskaintze zigun, da orduan hor bazegon gidaritza garbi bat. Eta kasu hortan guk ginen, berairi eskaintzen genion kontu horren erantzule, eta gero ja berak berriz ere trukean ematen zigun. Bai, azkenean, lan egiteko modu bakoitzean, bilatu behar zure plazerra eta plazer hortatik sortu gauzak. Orain Iruñan bizizea, eta egun normalean hemen ostegunero agenda bat egiten dugu. Eta egia da askotan, saiatzen garela probintzio ezberdinak Euskal Herriko zazpi probintzietako zeozer edo aipatzen, eta batzuetan Nafarroan kosta egiten da euskarazko antzerkia eta topatzea. Ez dakitzuk ere sentsazioa duzun agian oraindik Iruñan gabezi bat ere hor badagoela, edo agian guk jakiten ez dugun antzerki gehiago ere eskaintzen da euskaraz, uste dut zuek ere ontzinetela okerrezpanago joan den hastian, ez? Amalauan. Nola ikusten duzu euskal antzerki gintza Iruñan, Nafarroan, esan badaiteke edo esan badezakezu zerbait? Bai, Nafarroa guztia ez tekontatzen. Ez, horea, agian Iruñan. Nafarroa sondia daia esan gero herri bera. Oso ezberdina gainera eta euskararen egoera ere. Hori da. Nafarro asko daude euskalduntasunaren ikustegitik. Bai, dudari gabe, eta ni horrekin konturatzen nahi, izan biztan jarri ginenetik, Iruña bera barkatzaren nahiko lan. Ega da gero Iruña, Euskal Herria erratea ezelako, olako medioek eta bai ematen diotela, sona bizka de euskerari, eta nola baiteko, ez dakit, aska bat eskein euskaltzalei. Han egia da, euskaldunaena euskaltzale dela. Hemen euskaldunaenak ez dauka zertan euskaltzale izan. Eskenita otorkiolako, bai euskera txikitatik eta baita euskaraz egiteko aukerare egunero, ez. Orduan horrein konturatu nahiz, eta hango euskaltzaletasun grinatxu horrek bai ematen du adibidez jendea programatzera, nik aurretik aipatu dituzun obra horietan, ia guztiekin egin dugu Iruñan emanaldia. Atarrabian ere bai, desentekin, esango nuke bai arrastoak eta bai gure bide galduak ekin egon gehala bai Turraman, Iruñan Zibiboxean, Nafarroak antzerki eskola, hori ere klabea da, asko programatzen baita, eta gero Atarrabian ere bai. Adibidez, Arabara ez gairisten. Araban nik inoiz ez dut antzerkirik egin. Nik ere gutxi. Eta oso kuriosoa da, hori, adibidez, nirez dut Araba askoz territorio inesploratuago da, Nafarroa baino. Eta hori, aipatzen azte, hori, Nafarroak antzerki eskolan, aurrekoan egon ginenen, joan zen azte azkenean, egiten dute antzerki aroa, eta haren barruan bi antzerki eman aldi zeuden. Eta horrez aparte, euskeraz asko egiten ez bada ere, ikararrezko programazio zabala, eta oso interesgarria daukate. Eta hori, azkenean, Zibiboxetan, eta hola, saiakera batzuk egiten euskeraz programatzeko, azkenean jendea agertzen da. Ni ere ikusle bezala beti saiatzen ez konsumitzaile izaten, ez? Kultura konsumitzen euskeraz bada, eta badago. Egia da, aurrentzako antzerkia gehiago dagoela kasu euskeraz, eta helduentzako antzerkia inbeste ez, baina bai, Atarrabian eta Nafarroak antzerki eskolan. Eta Gaiarrek ere uste dut, ni adiez Gaiarrera jotekoa nahi zabenduan, eta uste dut noizean behin egiten dula euskaraz eta gazteleraz behintzat. Hori da. Utzi mezua seinaleren ondoren lanarekin joango zarete? Eta bihar Galiziara. Bai, bihar Galiziara, baina... Eta han ere baduzu, arazoa. Orain arte, uste, 160 antzeola, eta dana saldutazion, eta gainera pirilan juteko aginen eta atzeratua, eta bihar 130 jetxi dute, aforua. Eta ordu ningo dutena da, zuzenean streaming bidez, ez dakit, nola iritsiko zaien, nolako zerbait. Batzuk erdiak antzokian eta beste erdiak etxetik. Ja, nik ez dut ulertzen hori pentsatu nun. Guk ere uki genuen hor, Nafarroako antzerki eskolako emanaldi hortan,
150 aukera izatetik, 30 jaitsi zan, Begira, eta esan nun, eta 150 salduta badago, zein usten duzu kanpoan. Bai, hori komentatu dugu lehen. Ez dakit nola erabakitzen dute, uste bakoitzak nahi duen bezala egin duela, ez? Kasu batzutan, bertan, bera, beste batzutan, izaro kursalean adibidez, 4-6 emanalditara pasabar izan du. Eta orduan dirua itzuli zaie erosita zeukaten guztiei, eta berri sartu behar izan da antolaketa berri honetan. Antzokiaren araberakoa ere izaten, no? Zeuzuetu Euskalduna jauregia norbera arduratzen dela lan hori egitetik, kursal berriz ez. Bueno, ez dakit, musika giroan ari garela, musika bideoklipetan ere aritu da Inigo Aranbarri, baina ni enintzan konturatu. Ez gara bendeta entzuten ari kasualidadez, ez da Naparroako euskalduntasunaz ari garelako, hori ere izan ziteken lotura, bendetaren kantau entzuten ari gara, eta ikusten baita ere, Inigo Aranbarri bideoklip honetan, udarako gauluzeak bideoklip honetan aktore izan zelako, nien nintzen orain arte konturatuta, eta bapatean, oienak idoien esan jarri duenen, ostras, egia da, ikusiko genuen bideoklip hau behin baino gehiagotan, ez? Ez gara konturatu. Debrandi Gipstaldiarekin ere, aritu zara. Hiru askotan, baina askotan, bideoklipetan, zineman, telebistan, antzerkian. Bai, azkenean olako kasuak bintzat die, lagunek deituta. Hala izaten da, kasu honetan, bai, Beñat Gantxegi pasaiar bat egitu. Hombre, top, palant, Beñat Gantxegikin palant. Hori da, berekin, eta Brandi Gipse ere, bai, bertako Donostiko lagun bate ditu nindun, eta hori da, Jon Ander Alonsok, berak esan zian, hola... Bera erateatzen da, ez da? Bai, hori da, biltzen, eta hola, holako kontu. Futbolera pinongo zenik baltzu, Inigo Aranbarrik? Bai, izena bai. Bai, jokatu nun anaitasuna. Kaso talentua falta. Anaitasuna. Ganora falta igual. Zango nu talentua da nula, baina ganora gutxi. Bai, enitzen inoiz oso kompetitiboa izan, eta lehiakortasun falta horrek eman nindun, bai, ustera. Gero baita, azkenean giro batzuk sortzen die futbolan bueltan, eta hola nigoratzen naiz. Ez zala laguntasun sano baten bueltan, bizik eta zela benetako lehia eta urtebete zarrokoa eta bat gazteago eta hola, eta kanian nintzen bat eroso sentitzen. Gero lagun arteko futboleako hasi ginen berriz ere, ostegunetan olako patxanga txikatzuk egiten, eta horietan gozatzen un pilo, eta hor lehiakor bihurtzen nintzen berriz jolaseakoa da, baina serio egiez. Aipatu duzue, Araba, aipatu duzue bertan aritzea ez dela hain erresa izaten, Gasteizekin badugula lako zera. Bigarren kafean Gasteiztar askoren bizita jaso hoi dugu. Oiana Kortazar gurekin izan genuen, barkatu Dorleta Kortazar, gurekin izan zen Arine Azkue. Ane Guevara. Ane Guevara, Dorleta ez da Gasteiztarra. Ane Guevara da Gasteiztarra. Ane Guevara, Arine Azkue. Ane Gaztelu ere, ez? Arabarra. Baina gurean ez du izan, ez? Aktore bezala elkarrizketa ingenion. Konfinamentuan akaso? Ez, aneko... Ez, anez. Una ventana... Gaizka ugarte da. Gaizka ugarte. Gaizka bilbotarra da, ez? Naztu inaiz. Nik uste Gaizka bilbotarra dela, ez? Edo Arabarra da. Arabarra. Bilbotarra David Pérez Sañudo. Kakanastea! Hainbeste jende elgarrizketatze da. Bueno, pentsa, Arabarra bai da eta Gasteiztarra aurreko astean protagonista izan genuen, eta imar dugu zerrenda bat, nik burua aklaratzeko, kakanastea daukadana. Eta aserkidan magoak ere utzi dugu, egun hauetan, galdera bat Inigo Aranbarrirentzat. Spoilerra izan da hori. Baina, bueno, ez. Bai, ez horagotan esaten dugu, ez? Ez dio hori sekretuan izaten. Joserrarenak baizuken xarma gehiago. Inigo, hau da nire galdera. Nun gozatzen duzu gehiago? Antzokian, telebistan, zinean, bai lan egiterako orduan, edo ikusle moduan joaten zarenean? Entzun duzun du galdera? Bai, da betiko galdera, esate zaiguna ze esparru duzu gustukago, edo bera galdetzezun non gozatzen duzu gehiago. Eta hor badira bi prozesu, ez? Lanketa prozesua eta ikusle ere, hiru zati. Bai, claro, lanketan
ikusentzunezkoen lanketa oso personala iruditzen zait, eta horko bakoitzak planteatzen du modua, personajean hundik landu, edo zer ikertu, edo ez dakit, arkitektua bada zure personaia jarri behar baldin baduzu eraikina behiratzen, edo arkitekturari inguruko dokumental bat ikusi, oso lanketa personala da. Antzerkiko lanketa, esango nuke, kolektiboago izan hori dela, nahi tokatu zaidanean behintzat, ensaioetan beste talde giro bat egoten dela. Desberdinak dira. Azkenean bat bakartiago da, baita oso interesgarria, pixka, hori norberak planteatzen duen moduan, baino personea sortzeko lanketa hori. Ta gero egiteko orduan, ikusentzunezko lehen aipatu bezala, hotzago bada, baina iruditzen zait daukala alde bat asko gustatzen zaidana dela ematen du aukera modu sutilean gauzak adierazteko. Antzerkiak akaso eman ez dezakena. Imaginatuz antzerki bat, izan daitekela antzokia leidor bat bada, antzerki hortan eskaintzen dezunak, beti esaten denez, azken butakaraino iritsi behar du, eta hor egon behar du espresibidade, maiuskulo xamar bat, eta minuskulak hor gelditzen die batzutan lehenengo butaketan. Eta orduan, bai zineak eta bai ikusentzunezko ekorokorrean ematen dutela aukera hori, ez? Minuskula horietan jolasteko, eta edozein nabardura, edozein gestu edo arnasa edo begira aldaketa txikirekin zerbait adierazteko aukera, hori ikaragarri gustatzen zait. Eta gero antzerkia, esan detan bezala, eskaintzeko orduan, olako ritual, liturgia, zoragarri bat. Eta ikusteko? Ikusteko, oso zinezalea naiz baita. Asko disfrutatzen dut, zinean bai gertatzeela beste mundu ateran joala. Eta sartzen naiz hori historian, bertxio originalean, hori bai. Aktore errespetuz, hautsa errespetatzeko bakarrik. Eta gero antzerkian, antzerkiare asko gozatzen dut. Eta, hori, guztokagoa da dena ederki sartzen zait. Bai, konparatza oso zaila egiten zait. Bai, ez da erresa izaten. Dena gustatzen zaigut, dena. Eman dena guri. Esan duzu pertsonaiak lantzea, adibidez aipatu duzu ez, arkitektua banintz, bagian horren inguruan ikertu, telebistara pixka saltu egin dugu, ikusentzunezkoetara, eta aipatu, adibidez Patriaren kasuan, liburu batetik oinarritu da, gero gidoi bat egon da hor, nola egin duzuzuk pertsonaierako hurbiltasun hori, eta liburuan oinarritu zara agian pertsonaiare pixka bat ikertzeko, edo zuzenean telesaieko gidoiean, nola izan da hori? Dena pixka, egia esan liburu irakurri nuen esan ziatenean pertsonaia hori eskaini ziatela, neu izango nintzela, orduan liburu hortan baia hasieratik irakurtzen nindu hau neinean, fijatu nintzen gehiago neure personean. Horrekin batera, hartu nituen gidoiak eta bien arteko jolas bat, batzuek, lankide batzuek gidoiari bakarri behiratu dutela eta hortan zentratu diela. Nik tiratzen nun, gidoian ez zeuden historian parteetatik ere, pixkate elikatza aldera, personaia. Eta horrez aparte, olako egoera batean bizian persona batek ze bizizan ziteke, bizizan zezaken, azkenean hori ikustituzu pixkat bat dauden lanak, aurrez egin diren milioi lan gaiaren inguruan, eta horrek pixkat balio dizu baita elikatzeko. Gero, nire personajea berezik izan barnerakoia, eta hori zulo ilun baten harrapatuta balego bezala, eta orduan musikatik ere bizkat horrek baten komentatzen nuen, karo. Azkenean olako playlist hauetako batzuk badaude, eta bilatu nuen Spotifyn depresif izeneko olako playlist bat, talde bat ere bada, izen berarekin, eta horrek, bai laguntzizu bizkat, sartzen giro horretan. Bai, giro horretan, eta atmosfera hori pixka sortzen. Eta batzutan, rodajea baino lehen, musika hori pixka entzuteak eta hola, eramate zaitu nonbait. Eta gero, horrateatzen dena, bateatzen da, gero egia da, rodajean bertan beste giro badagola, saiatzen batzutan abstraitzen da zeure burbuila txiki hori eraikitzen, eskainien nahi duzun hori alik eta txukunen eskaintzeko.
Batutan alda, bestetan gutxiago, baina bai, hori da pixka jolasa, hori biliga. Bai, nik antzezlanean ere onartzen dut, jartzen detela musika nostalgika YouTubeen, eta emanaldiaren aurretik ere abesti bat beti entzuten detela. Bai? Zuk musika ere honetan aipatu duzu, baina bestela ere erabiltzen duzuela pertsonaietan sartzeko edo? Ez gehiegi, baina laguntzen dit, ez da hola nire ritual bat bezala markatu dutena, baina personaje honen kasuan bai ikusten oso markatua zaukala bere giro hori edo atmosfera edo bere inguruan sortzen zan hori. Ez dakit, bai, giro hori, eta orduan hortarako bai lagundu zian. Bestela ez daukatola ritualik, baina bai imaginatzen dut igual musika bat edo beste personaje bakoitzaren zat. Zer gustatuko litzaioken, edo gustatu baino gehiago zer izango litzaken bere musika edo bere soinu banda, bere bizitzaren soinu banda pixkat. Adibidez, txarribodako pertsonaiaren zalbazen eukan? Oso desberdina izango da, kaso? Bai, tipoak, ez dakit, tipoa nik ikusten oso zuzen eta korrektoa, ez dakit, pixkat hori kentzazpi eta olako batzuk entzuten zitula, bai, hola imaginatzen duen tipoa. Eta, bueno, olako kontua, baina bai, saiatzen naiz imaginatzen, hori bat, o tipoak zer entzungo zuen, personeak, edo bera inguratuko lukeen giro hori ze musikak sortuko lukeen. Kontatu digu norbaitek, oiana, Loreak filma ikusten Inigo Aranbarrik zerbait barrutik izan zuela, bizi izan zuela, bizipenik izan zela hor barruan. Bai, izan zen gertu olako pelikula eder bat ikustea. Eta ikusi nuen goratzen naiz, Elorrioko zinean ikusi nula, eta gogoratzen naiz ikusi orduko, esan nula, baina hau, ze gauza ederra induten, eta kreditutan zema jende ezagun dagoen. Eta esan nula, nik horre nahiko nuke. Bai, hola xe sentitu nuen. Eta bai, gero, beste gai batzugatik ere, eriotzarekin daukadan gai batzungatik, neuk diodan beldurragatik, hola orokorrean esan da eriotzari konektatu nun pilo bat pelikularekin. Baina gero horrez gain, artistikoki iruditu iztean marabia bat, pelikula bera. Eta aktoren lana, eta guzti hori esan nugu, hain gertu, hain film honak egiteko gaitasuna badago, saiatu bardet. Muturra sartzen berriz ere. Eta bai. Eriotzari beldurra dio, Inigo Aranbarrik orduan. Ikaragarria. Neuk ere ez dakit nundi atorkidan, baino bai, nahiko nuke pixkala zaitu, eta bueno, lanketa egin horren inguruan, deno iritsiko zaigulako, eta prestatuta egotea hobe, ez dakigulako noiz datorren, baino bai, bestela, eske jungo nintzen, izuz, beldurrez, eta antsieda ez beteta jungo nintzen, tokatzen bazait 2 urte barru. Orduan landu beharra. Akaso urteekin ikasiko da alako beste modurako kudeaketak egiten. Pentsa, gaurko egunez, 2016an Leonarkoenek bere azken diskoa kaleratu zuen, You Want It Darker entzuten ari garen kantu honen izenburu bera daraman diska. Ordurako Leonarkoen oso kaltetuta zegoen, osasuna oso justu. Ahotsa grabatu zuen instrumentu asko grabatu aurretik eta nahasketen aurretik, eta bere semeari eskatu zion pista guztien nahasketaren ardura, produkzio musikalaren ardura, arkalaxi gintzuen eta diskoa kaleratu zuten. Pentsa, 2 aste beranduago, 82 urterekin, Leonarkoen hiltzen, baina bere azken lana hortxe kaleratuta utzi zigun, eta entzun egingo dugu gorko saioa gurtu horretik, eta Inigo Aranbarriri oraindik azken galderatxo egin horretik. I'm ready, my lord. There's a lover in the story, but the story's still the same. There's a lullaby for suffering and a paradox to blame. But it's written in the scriptures and it's not some idle claim. You want it darker? We kill the flame. They're lining up the prisoners and the guards are taking aim. I struggled with some demons, they were middle class and tame. I didn't know I had permission to murder and to maim. You want it darker? Hey, nay, nay, nay. I'm ready, my lord.
glorified, sanctified be thy holy name. Vilified, crucified in the human frame. 1,000,000 candles burning for the love that never came. You want it darker? We kill the flame. If you are the dealer, let me out of the game. If you are the healer, I'm broken and lame. If thine is the glory, mine must be the shame. You want it darker? Hey, nay, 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 hey, nay, nay, nay. I'm ready, my lord. Justu inigo aipatu duzu Cohenek disko hau atera eta 2 aste eta hiltzala, eta atzo lehen aipatu dugu atzo Pau Donosen dokumentala ikusi nuela, eso que tú me das. Eta justu elkarrizketa Jordi Ebolek ere egin zion, Pauri hil baino 2 aste lehenago. Eta gaina pelikulan asko hitz egiten du beldurra, heriotzari diogun beldur horri buruz, eta berak aipatzen du berak adibidez ez ziola beldurrik. Agian ikus dezakegu, Inigo? Asko eskertuko nuen, esan. Lasaituko nindun, bai, hala izango. Eta uste du zerbait aipatu nahi duguzula Coheni buruz, ezta? Coheni buruz, bai, anekdota txiki daukat, Leonard Cohenen oso zaleak dien ere gurasoak, eta bereziki ama. Eta junginen ama eta biok, oin dela, ja urte batzuk bekera ikustera bera. Eta beraz egon, hori bere adin guztiakin, baino oraindik oso elegante ere, sombrero eta bere gestualidade guzti horrekin, eta oso derra izan zen, eta nik uste ama horregongo dela, entzuten da guzti, osea, bai, hemendik hori, hori, agur bero bat, amatxo hori. Bai. Ez. Azken galdera etxe batek. Bai, baina, ja pixkat giroa altxatzeko, Joan den astean Inigo, besarkada saria jaso zenuen, iesaldia lanagatik kepak ere jaso zuen, antzerki gintzan. Nolakoa izan zen egun hori, besarkada sariak aspaldi ematen ziren, baina urte askotan ez dira eman. Zer izan zen zuretzat egun hori, momentu hori? Oso polita izan zen. Egia esan, bai, neu ere nintzen konstiente, aurretik noiz ematen ziren, 2011 ulertu nu izan zela azken urtea, eta gero horregondan ez olako sekia desenteko bat. Ikusentzunezkoetan, eta antzerkian segidu gauzak martxan, baina bai egonda eten bat, bai erabakita. Eta egoerak ere hola bultzatuta, eta orduan, berriz ere martxan jartze hori, eta jende guztian elkartzea, bolite zentzan Bilbon jendearekin elkartu, eta hori denbora asko ikusirako lagunekin topo egitea berriz, eta bere egin egotea, bai, ez da oso giro goxoa izan zen. Eta izanek geu ginenez, sari emate horren arduradun, izanek geuk egin dituzuz bozkeketak eta geure arteko, ez dakit, sari banaketa bat izan danez, errekonozimentua gertukoen hori jasotzea, polita izan zen, gero egia da. Aipatzen zana ez, sindikatu baten bilkura izanik eta pixkat hori, gauza esente dela komentatzeko, eta askotan hor argazki eta flashen azpian ikusten gaituzten arren, igual tailer batean lan egin bagenu, erte bateako eskubide eukiko genukela, eta gutako oso gutxi egon diela erteako eskubideakin. Eta hori, gure panorama ere, pixkat delikatua dela. Eta gero, hori ete bere ari da orain fikzioa egin nahian, eta ongi etorri, baldintzei segidiezai egun heltzen, baldintza duinei, eta egin dezagun pilo bat, gogoz, egia esan gogoz hortarako. Eta hori, sariena ederra, lagun giro goxo baten emanak izan zielako, eta hori, anekdotikoa izan zan arren, aurreko urteko produzioari begira kopuru gutxi zegolako, etorkizunean aukera asko egon dadila, eta... Aukera asko egon dadila. Esaldi horrekin geratuko gara, esaldi horrekin agurtuko dugu Inigo Aranbarri, mila esker benetan, bigarren kafearen kafe hutsa tarte hontara hurbiltzeagatik eta gurean izateagatik. Eskerrik asko. Oiana, zuri datorren ostegun arte. Bai, mentsi izango gea. Zugu Juri, bihar arte. Bihar arte.
Eta zu Iñigo Aranbarri nahi duzun arte, bigarren kafearen ateak eta mikroak beti daude irikita zontzat. Besarka bat denoi, zaindu entzuleari, bihar itzordua arratsaleko 4etan, Mai Gorostiaga dator, eta badugu ipuinen girotik, badugu bidaien girotik Josu Iztuetarekin, kafesne hartuko dugu gaietekin, Kontxita Beiti eta Marimi Balderekin, Eta ziur unkituta bukatuko dugu. bai, ostialak beti, bueno, ia egunero unkitzen gara saiontan. Eskerrik asko denoi hor izategatik, bihar arte, aio. Keep calm and bigarren kafea.